Dabil gizon bat kalian gora, kalian bera horti dabil. Txikikan danok eukiken du biljurra apur bat, baina gero azkenian ikusten duzu pertsona ona dala eta lasai fatezara behakin. Itxota! Aro, zema denbora etorri barik? Espeziala da. Bronkak eta botatzen dau, baina beti bedana zure onerako. Egin dau, badaki ze puntutara artea, jauleken beti zure onerako. Dana egin dau lagonketako. Hori bai, estruktua da, Pega egaina! Pega egaina! Antiojoa zertako. Gustot berdin jarraiketan dauela, baina lehen zan, gaztiago eta gogorrago. Oin nik esatetxat, ez da bigundu eta dauela. Oin ja, ura, nik horrek uste duten urboteiat, ura mute zatu erateko mutikoei. Guri ez ebez, guri egurra bakarri. Momentu enten zer, zure formia zer, ona edo zure formia zelakoa dan. Eskaxa, gaueko parranda bai, baina besterik ez. Beka, beka! Eta nik uste baita, Aloña mendizan igual beste talde batzutan baino gehiago, jentiak luzera irauten dau. Beretan taldea asko iken dau, eta badaki gelda izaketa asko zainketan. Taldean dauzenean eta gerora be bai. Ondo, Argi eta garbi beak papel bat iken dau. Entrenatzaile papela eta entrenatzailea errespetagoa izan bida. Disiplina hori eukiteko igerilarixak lehenengo entrenatzaile izan bida disiplinagoa eta lehenengo entrenatzailea izan bida balore horreik bere gain hartzen dauenak. Oñatiko zubikoa kirolde gisa. Zabalik baldin badau, edozein egun, edozein ordu. Aspaldiko urtietan bea isa beti dauan, igerilekuan. Bertan dituta lana eta bestelako ardurak. Bere lehenengo etxia dala esaten dau, pasautako ordutan bai behintzat. Familixia be badako bertan, asko maite dauen jentia. Xavier Infante agertu zarrera, mesedez. Xavier Infante agertu zarrera, mesedez. Bai, Xavier Infante, hartza da bea. Kirolde izadako, ustaiako batian, 33 urte. Eta justu, egun horretan ere Oñatiko debuta izan zen. Etorri baino lehen hau, Gasteizen bizi nintzen, eta oportunidad lortu zaten Oñatira etortia, eta erabakisa, Samurra izan, etorri eta punto. Nere lanpostua da, teorian, monitore soroslia. Monitore moduan, klase pila emuten dugu, bai helduak, bai aquatraining, bai aquagin, eta gero neskamutiakin, ikastaruak. 3 urtetik aurrera, tokaiten dana. Eta horretaz aparte, Aloña mendiko igeriketa zailan, entrenadore lan egiten dut. Osea, nirekin jendea harremanetan ondala. Jende asko eta asko nire eskuetatik pasau dira. Eta hori azkenean arro egoteko modukoa da. Batzuk oroimenona dakoi, beste batzuk ezein beste, hori egunea lortzea oso zaila ezinezkoa da. Eta nire ustez, porzentai handia izango da. 180 lortuta, konforme. Bagoazen berriz igerilekura. 180 horretako batzuk itxituta bertan. Bihotzeko lagun, hola deitzen ninduzuna. Bihotzeko lagun. Ni goratzen naiz hasi ginala entrenaien eta nik uste desente jente apuntatu ginala, baina hartza oso gogorra zan. Ikusten nuen oso gogorra, kriston paliza joten duzkun, eta nik uste dut arrezkero jendia izan jareten eta nik uste dut gure belauneak aldiko banaka batzuk gelitu ginen. Eta gero hasi izan jendea barriza sartzen. Hartzak beti lehenetxiko hau igeriketa beste eozein gauza igerilekutik kanpoan beste eozein gauzan gainetik kendute ikasketak. Zu talde baten baldin mazauz eta konpromiso bat hartzen mozu, konpromiso hori bete inbiozu eta hartzak
atal hortan disiplinaua ez izatia ez dago barkaketan. Bai, esan honen, kompetizioetan bai iten gebela danok, igariken geben, eta igari ala paretea ikutu eta lehenengo gauzia beti, eta danok zan hartzari behitu. Danok jaten ginen beti behana, entzun, eta ona ala txarra, tokai esana. Eta nik uste zala igual berezeki gogorra, ikusten zuenean jentiak zeukala kalidadia gehiago emateko eta espazun ematen, igual gogorra bizatzen zen. Iozeko lagun, nunda orain, lehengo berbago xua. Benetan, kirol oso disiplinagoa da azkenean. Gogorra da, egunerokoa da, baina pertsonala da, ez dutzu beste bat ematek lagunketan, eta bai, nik uste batez be disiplinia lagunketan dauela. Igeriketak aporta ostena bizitzan izan dira batetik baloriak, ez? Azkenean lanak dakon garrantzia gero helburuak gauzatu ahal izateko. Igeriketan ibili garen pertsona orok balore horreik hartzian gakua hartza izan da, ez? Nik uste dut oinati ardanok bizibula hartza zelakoa behan momentu gogornetan. Osake, badakitzu gero olako gauzak etxakula kontuen hartu behar eta gero benetan ez dela olakoa. Entrenatzaile danak botaten dago lau garrazi gauzak ezkitzen duzunean, baina zinetako entrenatzaile moan oso ona izan da. Berak exigio ikezun, entrenatu exigio eta berak espero zuen emaitza, kompetizioetan. Eta ni gogoratzen naiz behin, emaitza txarra genuen, danok igerin genuen gaizki, ez dakiz egertatuko zen, baina bera zaban oso azarratu zen, eta dimitu intzun. Dimizion, dimitu. Eta zapatuan dimitutu zuen, eta gu astelenean etorri ginen, piztinara. Goizeko 6etan piztinara etorri ginen. Eta hartza esan etorri. Eta fan ginen timbria jotera. Etxera, errekaldera, timbria jo genion, eta minutu baten, behian zegoen, da, venga, piztina. Diskurso y entrenar, jazta. Ez dauena da, katxondeua admititzen, ez dauena da gogofaltia onarketan eta entrenatzaile moan bai dako geruza hori eta hori, disiplina hori sartzen dauena. Baina behin ja entrenatzaile izatetik lagun izatea pasatzen danean bere benetako izakeria erakusten dago, ez da hartza oso pertsona sentibera da, oso sensiblia da, eta amiztadia, ez amiztadia, autotak bikoa diako, gaztezen eta ez da oinatu. Baina, iztinako kuadrilla, onjokan, da berzixan. Oso gira ona eukiten dut aldekidien artean, azkenian egunero gauzelako batera, erare diferentako jentiakin harreman handixa egiten duzu. Azkenean oso lagunenak eroaten duzu hemendik eta gaina hartzak espiritu hori bultzaketan da orduan. Pertsona batek urte osua atzetik ibili dan minima bat atzenengo kompetizioan segundu erdi bateatik lortu eta hartza behai normalian oso planua dana eta bere sentimenduak azaltzen ez dauenari holako dihar bat urtetia behai, dihar bat ez garaipen, dihar bat urtete hori, ez? Niretako hori dana da, ez? Igela isa mouko posik dau hartza, beak inako lanakin, ez? Eta beak beti animaien oztan, beti etxaten urteten, da akorde naiz egun baten urte esatela, eta jota posik etorri zela nereana, eta egun duztela bezarka da, eta oso polilla hori beti horrekin beti akordako naiz. Nik uste hemen gauzen gehienak, rekuerdo oso nadakula behana, eta onjokan etorten gara eta oso pozik etorten gara, beak inkalian berrelazio oso nadaku. Oinala hilabete batzuk esamin bat inot, eta entera usanean nahiko atxukun nebela, lehenengo gauzia telefon hartu eta zorionketako mesua bialdu nozten. Eta hori nik uste dut gauz oso politia dela eta entrenatzaile askok ez dako ja detaile horreik, ez? Eta horrek iken da behartza dan modukoa. Eta asmau, igual, zakit beste hartza bat indeko asmau, hau jubilatzen danean, no zela ikusten duzu jubilatzen danekoa eta, ber? Beste hartza bat ez. Hori ezinezko izango. Horreko nian borra esan duztan. Eta zu faldaro, beste pertsona bat hemen geratuko da, eta gauzak igual hobeto dira, xatik ez. Batez be, ondo gertuta, hortako ikasi duela. Eta hori, azkenean, irrik da. Kostako da bat emato paitia, behan, ez dakit, sakrifizio asko hartu bidi. Azkenean, behan goizeko 6etan egunero etorten da, gero kompetizioak, astero txikinakin, gero erdikoakin, gero zarrenakin.
beti dako zehoz eta sakrifika bada eta aber zeinek hartzen dagoen hori. Bai, asko igarriko da faltia. Izango da diferentia, nik ez dakit. Hobi izango da, okerrago izango da, nik uste hartzak emun dauela bere bizitzatik asko igeriketari. Eta beste herri batzutan ez duzu ikusten hainbeste ume igerixan, nik uste berak zer ikusia daukala. Ez dakit ze pasauko da, baina piztiniak pertsona handi bat galduko dau. Badoia Igeri-Larixak, danak bat izan ezik, Josune Odriozola. Lortutako emaitzengatik azken urtietan nabarmendu duan Aloñamendiko Igeri-Larixetako bat da Josune. Entrenamentuetan eta beste txapelketa batzutan gainerakuekin, baina Espainiako txapelketetan beak moduan elbarritasunen bat dakoin Igeri-Larixekin lehiatu izan da, hainbat domina lortuz. Zela, Aloñamendiko danakin beti normalio ari duten, ba izan naiz beste bat gehiago more, ni bentsat dola sentiu naiz, así que... Igual gimnasioan besteak egiten zauen ariketa egiteko, bale, baina dira salbuespenak, baina bestela entrenamentutan, igual, eta konsiderazioa, igual, berdin. Ni lehenengo momentutik argietar bezan da, eta gainera kalean entzun da. Ez que, baina zer dako? Besomotza, bale, punto, pelota. Berak alegin egin dutu, hori gaititzeko, eta gainera bera dan moduan izateko, kitxo. Eta hori niretako, izan zen, reto bat alde batetik, baina beste aldetik hori psikologikoki bera izateko, como, zu beste ara moduan, igual. Nivel de exigencia eta nivel de rendimiento berdina. Eta hori aprobetxo egin behar da. Bainako txapelketan, domina pilea, bronka onak entzun ditu, baina gehienetan... Ba, nik asko bez, bai. Prototipa gozua dalako. Naiz isilketan bez, orduan. IBF nabil ikasten, eta ez da jefiak ezaten da, hurrengoan ni naizela baina, ez dakit. Praktikak lehenengo ingot hemen, eta gero ikusiko, ber. Gustatuko esaten, baina gogorra dela bakit, orduan, ez dakit. Hola, aztia direktamente hola, bakit lehenengo behak ningo nebela hasierako lanak, así que, bueno, oiketi baita izango zen, goizeko zeirak hor dauz beti, eta neria punto fuertea gisa izan ez dela goiz jaikitia. Bueno, hartak izan dagoen zazpi alarma jarritia gero. 12 urtetatik 18 urten arte, egunero. Hori bai. Egunero torte enseñar, osea que... Ziren izango zen, gizon diz, responsabilidade maksimoa. Zatik, apurrat ikusiko nintzen, janda. Baina, bueno, imponeien dakilenean, baki, hori nire genitxo bakot. Baina ez dakit, apurrat, ezke, zela ikusten duten hain zaila bere pertsonagia, eta niria baterak egitea, ose, ezke, inoiz ezingo zera hartza izan. Orduan, ezingo zu inoiz hainbeste imponiu. Alderantziz, ezke zupetik Josun izan behar duzu. Eskaintzain da hau, guen arte, ez da hau esentzik emun, eta nire ustez, etorriko da. Eta inguruan dauzen, bai entrenadorek eta bai danak ezauketa ditu. Beste gauza bat aldeako, Piztina Barrixa. Egune baten ingo daue, nire ustez hemendik 2 urtera edo egin dagoengo da, 8 kaletan, eta 8 kaletan, ondo entrenadoreke, ondo. Orain baina asko sobeto. IBF ikasten dabil, igeriketa ondo esakuetan dago. Bera da moduan, eta esan duen moduan, karakterra badako. Papera hona ingo da, seguru nau. Bale, Barta. Datorren hastian, hori kenduta ero, tiri. Baizo. Hemen egiko nauzu. Exactamente, bale, egoa. Azkenengo urtietan nabarmendu da Josune Odriozola. Lehenengoetan, 80ko hamarkada bukaeran, 80ko hasieran berriz, beste igerilari bat. Bueno, ni 10 urte nituela, hasi ikastolan agertu zen horri bat apuntatzeko piztinan ibiltzeko. Eta ikusita talde kiroletan ez nintzela oso ondo moldatzen, erabaki neben banakako kirol baten probatzi, ez? 15 urtera arte egon nintzen hartzakin hemen Oñatin entrenatzen, eta 15 urtekin fanintzen rendimento altuko zentro batera, purtsu bat maila hobetzeko, ez?
Hor egon nintzen 3 urte, 18 urte bete arte, eta gero ja itxi neben igeriketa unibertsitatean hasteko. Ni hartzari buruz aipatuko neben bere lana oso ondo ezagutzen dau. Bere filosofiari urtean ziar oso leiala izan da. Ni hasieratik bai entrenamentutan eta baita konpetizioetan konfiantza asko muten ostan berak. Egisa da eta danot dakigu oso zorrotza dala, entrenadore moduan, baina hezitzaile moduan nire ustez oso ona da. Bueno, hau edia hasieran lortutako medailak, eta 2 medaila aipatzeko moduan, ni aipatuko neben hau irabazi neben Oñatiko txapelketa baten, Oñatiko piztinan iken zan lehenengo txapelketan, San Miguel jaixetan, 85an da, ni 11 urte neukan. Ni bigarrena geratu nintzen, hau irabazi neben oso txapelketa importante baten Sabadellen, oso maila altuko igarile dixak eusen, eta bueno, han oso forma honian aiau nintzen, eta urrezko domin bat lortu neben. Hau izan ziren Espainiako txapelketetan irabazitako medailak, 81an, 82, 81an, 80 eta 82. 2 aldez bigarren izan nintzen, eta 3 aldiz 3garren. Bueno, hartza, eskerrik asko danagatik. Egisa da Oñatiko generazio asko pasau garela zurekin lana eginda, eta jente dana, oroitzapen ona dako zurekin egindako lanarekin, ez? Eskerrik asko berriz, eta jarraitu holan. Zer zango zure buruz? Hombre, gure edo Aloñamendiko irlaririk onena espada, onenetarikoa. Sorte ona izan zuen, hori, izarran egotearen, baina horretarako potruak euki behar ziren. Izarra oso zentro gogorra zan. Nik ezaguten eben bere entrenadorea, eta benetan oso entrenadore basatixa. Saber kompetir, hori askotan beharrezkoa da. Batzutan, entrenamentoa oso importantea da, baina gero kompetizioan banaka batzuk, edo jende bat atzera egiten dau. Zike. Bat, 21 izan zan markia. Oker espanau. Eta lehenengo dutik konturatu nintzen. Komentutik eta gainera oso prueba polita izan zen. Ondo inda, teknikoki oso ondo, gogua, eta hori motivante. Pizgarri bat izan zen, beste guztiak entrenamentu eta jarraketako. Ixa 3 hamarkada eta erdi geru hau Leister itxiko ditu hartzak igerilekuko landanak, baita Aloñamendikoak be. Eta itxiko ditu gutxi gora bera bere lagunon batek Aloñamendiko presidente kargua isteakin batera. Eskubaloiko zuzendaritzan hasi, futbol saileko presidente gero, eta klubeko arduradun nagusi azken 30 urtietan, Anton Intza. Ni hasi nintzen eskubaloian. Lagunak eskubaloiko atxialako, direktibo moduan. Gero urte bete futbolien nina gero nek laneak kanpora joatia tokauzaten, justo hartza etorri zanean oinetira. Ni lehenengo 2 urtiak santurtzi ninen, lanagatik eta hola, eta justo orduen hasi zen igeriketako asuntu hori. Lehenengotik Aloñamendira sartu zen, ne lagunakin hasi zen eta hori, eta handik bueltan etorrela presidentia falta zala, ez dakiz zer, Enrique Zugairre gure maitia falta bakarrik eguela eta hori, orduen sartu nozten. Hombre, lehendakari sartzeko gure enpluma bat izan zen, Ernesto Igarta eta Neuria. Pertsona baliogarrizea, formala, eta aina Aloñamendi inguruan ibitakoa lehendakari izateko. Anton eta Hartza Aloñamendik egin zituen lagun, eta alkarrekin egin daue gaur arteko bidea, bakoitza bere arduretan, bide luzia.
a ber, nik banekizen nire igeriketako ibilbidea luzea izango zala. Klorua ni zainetan dakot. Aurreko nire esan eben moduan, eta hori isa da. Nahi pizina izugarrik uste ditezat. Ustez, ibilbide oparoa izan da, lagun asko initut, Aloña Mendizan lagun asko dakot, oso konfiantzeko gentia, eta oso polita izan da, ibilbidea. 30 urte eta muten dau, 2 urte bakarrik egun garela. Gure erronka seguren hori izango da, ez? Guri aurreko belaunaldixak etxioskun retua, 30 urtien gure belaunaldixak gahatu dau, eta hain gure retu hori da, ez? Igual, urringo belaunaldixari gauzak izteia, ez? Ondo izteia eta jarraiketako, zati proiektua ona dala, bentzet gure aldetik garbi dago. Eta aurrerantzian denbora gehiago edukiko daue, bestiak beste, batetik bestera ibiltzeko, bidaia saliak be badiata. Enetako oso polita izan zen, lehenengoa estatu batuetakoa. Yellowstone eta olako parkea ikustea fanginean. Espektakular. Behin, geuzen, esaten, Islandia aldera fami gara, edo Noruegan ja onda geuzen, harri fango gara, agentziara bisok plazatik aurrera fanginean, eta agentziara fan eta urten gehen Lanzaroterako bi bidaiekin. Bat pendienteako, eta Antone baki zein dan, Roko Saskanea dientzez. Hori, ondo baldin magauz, osasuntzua baldin magauz, orden, ara, ni benetan fango nintzen. Antonintza agurtu eta beste bidaia bat jarraixan, baina hau gertu, Sorlekura, Gasteiza. Gasteizendako hartzak familixia, lagunak eta makina bat oroitzapen on. Makina bat oroitzapen on, baina garratzen bat edo beste bebai. Nire bizitzaren momenturik unkigarri zena hemen izan zen. Arriskutsuena bebai, martxoak 3an, sortatu zen, danok esaketan duzue, hemen Kriston Sarraskixa, Espainiako poliziak egin zuena, eta gainera oindokan kulpableak edo arduradunak oindokan kalian dauz eta erantzuna emun barik. Gasteiz ezegoen mobilizazio orokorra, isa enpresa guztiak greban zeuzen, baita ikaslea be, bai dendak, bai, mugimendua oso potentia, oso orokorra. Eta egun horretan, goizia manifestazio bat izan zen, eta ero arratsaldeako zegoen greba orokorra planteatzeko, batzar orokorra. Hemen bildu ginen, 4.000 pertsona eta polizia etorri zen. Sartu baino lehen hau ja poliziaren kargak oso gogorrak izan ziren. Ambientea oso gaiztotuta zegoen. Euren aldetik, euren potentzia guztia erabiltzen ari ziren, eta sargento bat edo ez da zein zen eta sartu zen. Eta esanez, danok kanporatzeko eta bestela kargabek egingo zaula. Eta ero derrepente handik 10 minutura, lehenengo potia sartu zen, lehenengoa, bigarrena, ez da izema bauta zegoen, barruko ambientea oso gorra izan zen, jendea da, dana negarrez, dana jente guztia txixoka, etzan ezer ikusten, jendea sartzerak, urteterakoan bata bestearen gainetik, ez da, kaos total de absoluto. Eta de repente, momentu horretan, kanpoko jendea, eraso potente bat egin zuen, jendeak barruak geuzenak urteteko. Eta momentu horretan ja metraietak agertu ziren. Metraietak eta, bota. Oroitzapen gaiztuetatik guazen etxeko epelera. Ama Esperantza bertan zain, semia ikustiati pozik. Bere garaixan Xabierrek, beretzat Jabi, ikasketei agure itxi izanan penia dako ondiokamak. Baina pozik dau, Gasteizen moduan oinatin be ingurukuek bere semia asko maite da hoiata. Ni jaizo nintzen, Gasteizen, oin dela isa 49 urte, Mendizorrotzan, nire aitajuna bertako zaintzaia zen, bertako langilea, arlo guztietan sartuta zegoen, bai garbiketa egiteko, bai olako gauzak, eta nire aita eta ama bertan biziren. Orduen nire lehenengo oroimenak dira Mendizorrotzakoak. Eta handi datorkit nire futbol zaletasuna.
alde benia zegoen, hori, estadio, da instalazio potente bat, Gasteizen, teorian lehen bakarrari pijua faten ginen, Gasteizko pijuak, baina, bueno, denetat ditzegoen. Nien nintzen papere pijua, nire aita langile utza zan, amabe bai, eta, baina, bueno, beti estadion sartuta. Eta nire lehenengo txapelketa izan zen, 12 urtekin, Iruñeko Kajorruz, igilekuan. Eta arrezkero, sarritan, txapelduna ez, baina, podiunean sartuta, eta gero sortu ekin eben, 3 urtetan, Espainiako txapelketa nintzen, eta ipagarri zena hori Malagoko emaitza izan zen, 3. puestuan, 100 metro burlarrean. Nire ustez 2. puestuak eratu nintzen, baina, epaileak zauen holan ikusi. Y bueno, pues hemos ido a muchas competiciones. Su padre hacía de juez de salida, de esto, de árbitro, de todas esas cosas. Y hemos ido a muchas competiciones con él. Y hemos tenido una vida pues muy bonita, muy bonita. Eta, bueno, 18 urteate, gero waterpoloa bai egiten geben, dana batera, eta hori. Eta gero judizmendi bai, sorolde moduan egoenean, ibili nintzen, uda partean, 3 urtetan, laguntzaile moduan, eta gero beste 2 urtetan, entrenador moduan, laguntzaile moduan, eta hor asko ikasi neben. Niretako lagun ona izan zen, Salva Crespo, benetan oso entrenadore ona zen. Eta semiak laizter erretiru hartuko dauela eta... Eso dice que se baja, que se quiere jubilarse. Y digo, bueno, pues nada. Pero él se va a quedar en Oñate, ¿eh? Le dije yo, pues igual vienes para... Dice, no, yo mi fin va a ser en Oñate. Claro, vendrá más, me imagino. Entonces no tiene disculpa de que tengo entrenamiento, tengo natación, tengo esto, tengo el otro. Porque claro, ahora también trabaja muchas horas. Bai, maiztasuna ez da itxe. Baina, igual ez berdina izango da astean zehar etorteko eta olako gauzak. Biharrean dauenean, etorri ingo naiz, dudarik ez, hortako ama da, eta bere bizitza guztia, guri lagunketari bida. Segiko dago hortaz Gasteizera faten, zela ez, ama ana, baina baikia bere bihotzeko taldia ikustera be. Ni jaizo nintzanean, gauzan, futbol zela isa bai, baina zerbait esatearen, kontutan hartu, eta nik taldea regional mailan ikusita gotela, 3. mailan urte askotan, 2. mailan beste urte askotan, 2. mailan beste urte askotan, eta lehenengo mailan ez hainbeste. Eta lorpen hau dizena, noski, dormunekoa. Galduen, oso partido interesgarria izan zen, gure aldetik, nire ustez, gure honera emun geben, eta kopari behira, dana emun behar da, eta nire ustez momentu honetan Alavesak bere dana emuten badau, posibilidad esko ez, baina batzuk badako. Emaitza edozein dela be, aldatuko ez dana da koloriekiko hartzan maitasuna. Hori, seguru. Nire betiko ekipoa, futbol taldea, beti danik Alavesa izan da. Izan da, eta izango da. Gizon bat kalian gora, kalian bera, horti dabil beste bat pauso